Durangok ez da beste eraikin erraldoi bat behar. Martxoaren 14an, 3 urte bete die, trenbidearen lurren gaineko herri galdeketa historikoa egin zela. Egun horretan, udal politikan subjektu aktibo izan nahi dugula erakutsi genduen Durangorrok. Udalerriko proiektu estrategikoei buruz erabaki nahi dugule aldarrikatuz. Ordurarteko PNVren gobernuek ikusle soil izatera behartu gaitue beti, eta politika eredu berdinegaz hasi dabele ekintzaldi hau. Durangoko EH Bildutik kezkatute gauz PNVek trenaren lurretan altxatu nahi dauen makroeraikinaren proposamenarekin. Esaten da benez, bereizmen handiko zentro bat izango litzeke, baina ez da inolako proiektu zehatzik mahai gainean. Trenbidearen lurretan, berdugune handi bat egiteko asmoegaz, heldu zan gobernure 2019an EH Bildu. Eta legegintzaldien zier, jendiegaz lan egin gendun, horixe, errealidade bihurtzen. PNVek egin nahi dauen eraikinak, berdegunea erdira murriztuko luke. Erdigunie kotxez betez, aparkaleko eta mugikortasun arazoek areagotuz, arnasten dugun airea kutsatuz, eta Durangarron bizikalitatea kaltetuz. Gauzak horrela, gure bizitzetan eragin nabarmena izango daben proiektuak herritarrokin erabakitzeko exijitzen diogu udal gobernuari.